etxe suntxituak eta lehertu ez diren bisilak alde guztietan. Horrela dago Donetskeko aeroportu inguruko Kipski auzoa. Bombardaketak hasi eta bizilagun gehienek alde egin zuten. Geratu zirenak, Bele, Kaletxakur eta Eztanda zuluen artean bizi dira. Ezer gutxi geratuko zaie bila jarruteko Bele hauei, etxe gehienak misil ukraniarren kausa zerreta daude eta oraindik noiz behinka Eztanda egiten dute. Elena aste honetan inguruan eroritako grad misil eta mortero zatiak erakutsi dizkigu bere etxeko atarian. Bildurra handia pasatzen duela aitortuta ere, inguru honetan bizileku utzi ez duen bakanetakoa da. Elbarri dagoen ama zaintzen du berak eta ez du beste inora eramateko aukerarik. Liburuzale amorratua dela aipatu digu, baina eztan den ondorioz kristalik ez eta leioetako zuloak estaltzeko erabiltzen omen ditu. Auzo honetan behintzat Ukrainia bomba jaurtitzen jarraitzen duela dio. Ileniaren kasua desberdina da. Etxea suntxitu zioten orain dela gutxi eta inora joateko aukerari gabe bere senarrarekin bizi da lurrazpiko babesleku honetan. Hemen seguruago sentitzen direla dio, leherketetatik babestuak egoera kaskarrean bizi badira ere. Donetskeko aeroportu inguruan bombak jaurtitzen jarraitzen dute suetena baldin badago ere. Ilenia bezalako emakumeak eta beste hainbeste familia lurrazpian bizi dira horrelako babeslekoetan, inongo urik, janik eta laguntzarik gabe.